beti ateratzen zala egunkari bat egiteko premiaren eta desioaren, ametsaren idea. Orduan hasi ginen, bueno, ba, inin barko, duazen egitea. Garaiat da, orduat da. Uxe, ez dakoago, ba, egin egingo da, eta gainera horrek eginaz egingo dugu. Eginez egiten da, bidea. Talde gazte bat, eta kemenez betea. Oso jende gaztea ilusioakin. Bueno, bai, seguro, baina bai, eta ez dakiz zer, eta bai, dudik ez azu, egingo dugu, baina belaxe. Eta, bueno, ala izan zen.